Kaixo, urko naiz bideo honetan Marzipano tresna nola erabili ikusiko dugu 360 graduetako argazkietan oinarritutako bisita virtual bat sortzeko. Marzipano liburutegi bat da, aukera ematen diguna web horri bat eraikitzeko bisita virtual hauek egiteko. Aukera desiente dauzka, bideoak 360 graduko bideoak erabiliz, edo bideo estereoskopikoak, errealitate virtualeko VR web aplikazio bat sortzeko, baina aukera hauek erabili nahi baditugu, web garapen zertxo bait jakin barko genuke, baina alde ona da, hemen tresna bat ematen digula Marzipano Tool izenekoa, hau guztizoakoa da, eta honekin sortzen duguna erabili dezakegu eta esportatu dezakegu gure web zerbitzarian edo ikastetxeko web horrian jarri ahal izateko. Orduan, hemen Marzipano Toolera baldin bagoaz, hemen abisatzen digu web aplikazio honetan igotako argazkiak ez direla zerbitzarira igoko, hemen nabigatzailean kargatzen dira, baina ez doaz inora, gure ordenagailuan geldituko dira. Eta aplikazio hau erabiltzeko egin behar duguna da 360 graduko argazkiak igo, eta hemen dauzkat argazki batzuk Insta 360 kamerarekin sortutakoak, modelo desberdina daude, kasu honetan X5 kamera batekin sortuak izan dira, baina modelo merkeagoak ere badaude, X3 bezalakoak, oso argazki txukunak ateratzen ditu. Eta orduan egingo duguna, izango da argazkiak aukeratuko ditugu, kasu honetan argazki pareo hartuko dut, denbora pixkat beharko du argazkiak prozesatzeko, eta hemen adibidez ikus dezakegu Marzipanoren oinarrizko demo bat, hemen ikusten da 360 argazkia, xapoarekin rotatu dezakegu, eta aukera daukagu adibidez hemen autorrotatea aktibatzeko, orduan bakarrik mugituko litzateke, eta gero hemen dauzkagu nolabait linkak beste argazkietara mugitzeko, hemen ikusten dugu Electricity Museum, hemen joango pinateke hurrengo puntura, gero hemen hotspot izeneko informazio puntuak egon daitezke, informazio osagarriarekin, hemen honi buruz, eta gero joan gaitezke, nabigatu dezakegu, adibidez urrengo argazkira, eta berriro hasierara bueltatu gaitezke. Hemen ere informazio puntu bat daukagu, hemen ere fijatzen bazarate argazkien artean hemendik nabigatu dezakegu, eta baita ere botoitxo hauetan klikatuz, zoom egin dezakegu, edo xapuarekin rotatu beharrean, botoitxo hauek sakatuz irudia mugitu dezakegu. Orduan, berriro Marzipano Toolera bueltatuko gara, hemen prozesatu ditu igo ditugun argazkiak, autorrotatea desaktibatu dezakegu, nahi izan ez gero, eta hemen aukerak daukagu kontrol buton hauek ikusteko, kontrol buton hauek, edo full screen butona, hau izango litzateke, pantalla osoan ikusi ahal izateko. Esperientzia. Orduan, honen funtzionamendua oso erresa da. Hemen dauzkagu igotako bi argazkiak, eta hemen dauzkagu 3 botoitxo. Informazio hotspot hauek sartzeko, puntutxo hauek, hemen izenburua jarri dezakegu, biro eta aurrekoak, eta hemen testu bat, nahi duguna, testu bat, eta gero, beste aukera bat edukiko genuke, adibidez, hasierako bista ezartzeko, hau da, aplikazioan sartzen garenean argazkia honela ikusi nahi badugu, hemen set initial view botoia osakatzen badugu,
nolabait esfera honetan sartzen garenean, ba, horrela orientatuta agertuko da argazkia, bai? Eta beste argazki batetara joan nahi badugu, ba, link hotspot bat gehituko dugu, eta hemen esaten digu zein den nabigatu nahi dugun hurrengo argazkia. Vale, ba, hurrengoa aukeratu dezakegu. Eta hemen ematen badiogu, bai, hurrengo argazkira joango gara, nahi izan ez gero, ba, hasierako bista ezarri dezakegu lehen bezala. Eta, ba, adibidez, aurreko puntura bueltatu nahiko bagenu, ba, hemen beste hotspot bat jarriko genuke, eta hemen esango diogu, ba, lehenengo argazkira eramateko. Bai, orduan, esakatzen badugu, ba, hemen joango gara lehenengo argazkira, bai? Eta hemen nabigatu dezakegu argazkien artean. Eta hemen daude, ba, lehen jarri dugun info hotspota. Bai, eta honela, ba, argazki gehiago gehitu genitzake, nahi izan ez gero, bai, zuzenean ez daude denak hasieratik aukeratu berrik, hemen beste argazki bat nolabait pasatzen badugu ona, ba, kargatuko digu, bai, adibidez, beste argazki hau sartu nahi badugu, ba, hau hartu dezakegu, ona pasa, eta beste argazki berri bat gehitu, bai, kasu honetan ez dut gehituko, ezabatu dezakegu, berrordenatu ditzakegu, eta behin gure turra ja sortuta dagoenean, hemen export botoia sakatuko genuke, eta hemen deskargatuko digu, ba, sortu dugun aplikazioa. Bai, behin hau deskargatu eta gero, hemen konprimituta zip fitxategi batetan egongo da, bai, eta egiten badugu, hemen ateratzen badugu, hemen ikusiko dugu, app filesen daukagula web horria, bai, ona nabigatzen baldin badugu, ba, kasu honetan ez du funtzionatzen zuzenean nabigatzailetik, baina web zerbitzari batetan jarriko bagenu, bale, kasu honetan, bueno, hemen web zerbitzari lokal bat daukat frogak egiteko, bai, orduan app files hauek hartuko ditut, eta ba, hemen daukadan nire web zerbitzari lokalera pasako ditut, froga egiteko. A ber, hemen zen, adibidez, Xamp instalatuta daukat, hau da web zerbitzari bat simulatzeko programa. Bai, barkatu hemen, Xamp htdocs, ba, zuzenean adibidez, hemen itxatxiko dut. App files, bale, Xamp zerbitzaria martxan jarriko dut. Eta, epa, nire web zerbitzarian hemen app files honetan sartzen banaiz, ba, hemen ikusi dezakegu gure esperientzia. A ber, full screen butona ez da agertzen, agian ez dut aukeratu hemen. Ez neukan aukeratuta, bai, orduan fijatzen bazterate ez dira kontrolak ez full screeneko botoia agertzen, baina bueno, hemen aukeratu izan bagenitu control buton eta full screen buton, ba, demoan bezala hemen ikusiko genituzke botoi hauek. Eta horixe da dena.